Eusko ikaskuntza, jakitez. Euskal Herria irratian kultur arloa. Kulturgintzaren zabalkunderako errebista. Eusko ikaskuntzarekin batera kulturgintza sakonduz eta zabalduz. Kultur arloaren aurreko bi atal eskaini dizkiogu mai inguru bati, eta oraingo honen ondotik beste ale bat ere hartuko dugu. Euskal Herria Nafar euskaltzaleen ikuspegitik izenburuko mai ingurua da. Izan ere eta zer gertatzen den da nun bizi garen ulertzen laguntzeko gogoetak dira. Ados eoteko modukoak izan litezke batzuk, edo denak, edo beste batzuk bai, edo bakar bat ere ez. Baina hausnarrian aritzeko balio dutenak eta horren premia larria daukagu. Xabier Zabaltza lehendabiziko, Santi Lione izan zen, mintzatu zen bigarrena, eta hirugarrenik Aingeru Epaltza. Aingeru Epaltzak bere ikuspundua agertu du eta hemen adituko dugu. Bi ataletan, oraingoan erdia eta hurrengoan gainerakoa. Nafarroa, Euskal Herria, desastre politikoa eta hala ere ez dago dena galdua. Hola lerro bakarrean labur bildu dezakegu, baina esandako ondorio horretara iritsi baino lehenago bide puska bat egin behar da, gogoan hartzeko beste kontu asko daude tartean. Sabino Arana Fundazioak Iruñan antolaturiko mai inguru mamitsuan jasoak dira, hemen Euskal Herria irratian kultur arloan adituko ditugunak. Eusko ikaskuntzarekin batera kultur arloa, Aingeru Epaltza izlari. Hemen gauden guztiok, Euskal Herria zer den badakigu, inolako dudarik ez du. Ez dakigu ordea noizdanik existitzen den Euskal Herria. Delako hitza, gure literaturaekin batera agertu zen 16. mendean. Euskel Herria dio Lazarraga Arabarrak 1874an, Euskal Herria dio Leizarraga Lapurtarrak 1871an. Lehenagotik batzen zerbaitez ari dira, bizan dena, Lazarraga naiz Leizarraga. 50 urte geroago Axularrek adierazi zigun Euskal Herriak zein diren. Esaldi ezaguna dugu, ezta? Zeren ainitz moldez eta diferenteki mintzatzen baitira Euskal Herrian. Nafarroa garaian, Nafarroa beherean, Zuberoan, Lapurdin, Bizkaian, Gipuzkoan, Alaba herrian eta bertze ainitz lekutan. Tamalez, etzigun adierazi bertze leku ainitzoiak zein ziren. Lerro batzuk geroago, bertze aintzinekoa bezain erran ezaguna, utzi zigun Urdazubiko idazleak. Ez dituzte euskaldun guztiek legeak eta asturak bat, eta ez euskarazko mintzatzea ere, zeren erresumak baitituzte diferent. Axularrek segurtasun oso bat zuen Euskal Herriaren existentziaz. Axularrek, oro bat, segurtasun oso bat zuen euskaldunok erresuma diferentea genituela. Axularrek Frantzia eta Espainiako estatuen arteko mugak finkatzen ari diren garaian idatzi zuen bere lana. Espainol sortu zen, komillak jartzen aldizkiozue, espainol sortu zen Urdazubin, eta frantses hiltzen Saran. Naiz eta horretarako, ustot 6 kilometro edo mugitu behar izan zuela lerro zuzenean, ezta? Horretaz zer iritzi zuen Axularrek, segurtamenik ez dugu. Ez du arrunta saldaturik ematen, euskaldunok erresuma diferenteak ditugula dioenean. Kontuzarra zen, noski, Urdazubiarraendako. Erran berri dut, ez dakigu noidanik den
Euskal Herria. Ez dugu zuzen jakiterik zer zen hau zelten inbasioak edo erromatarren konkista baino lehenago. Badakigu dena dela, eta hemen aipatu da zerbait horren gainean, eta badakigu orduan, historiaren ezagutza guti aski segurua dugunetik, inoiz ez duela entitate politikorik osatu. Nafarroko erresuma, badugu, jakina, hemen aipatu da, alabaina Euskal Herrian estatu bat izatea, estatua, jakina, Erdi Aroan estatu bat izaten altzen neurrian, ezta? Baina, Euskal Herrian estatu bat izatea, eta hori Euskal estatua izatea, ez dira bat. Lurraldez, naiz bokazioz, Nafarroako erresuma etzen Euskal estatua izan. Eta hemen nik uste arrazoi bat baino gehiago eman dela, bai eztapen horren alde. Berria da beraz, abertzaletasunak 19. mendearen bukaeran dakarkigun proiektua. Ez du aurrekaririk, gero gisa batera edo bertzera jantziko badugu ere. Haranaren eta haren ondokoen garaietan, errandezakegu aska berera bildu zirela hainbat iturritako urak. Eta hoiekin, ur ezberdin hoiekin, osatu zen abertzaletasunaren ideologia. Batzuek etorki politikoa dute, bertze batzuek ekonomikoa edo soziala, eta hirugarren batzuek kulturala. Niri batez ere kulturalak interesatzen zaizkit. Kulturaren ikuspegitik begiratuta erran liteke, eta ez dut uste, ez dakit hemen historiatzaileak baditut, eta nire naiz historiatzailea, nire izategotan afizionatua naiz, nik kazetari xume bat naiz, eta itzultzailea gehienez ere, baina nik uste dut, interpretazio bat eginez, erran daitekela kulturaren ikuspegitik begiratuta behintzat, Euskal nortasunaren desagerpenaren kontrako matxina da, dela Euskal abertzaletasuna. Nortasun horren kezkak bultzatuta, hizkuntzaren kezkak bereziki, besarkatu zuten jende batzuek abertzaletasuna. Euskal nortasuna zaindu ikusteko bitarteko bakarra iruditzen zaiolako proposatu zuen abertzaletasunak inoiz existitu gabeko zerbait sortzea. Euskal Herri kulturalaren igadurak ekarri zuen neurri handi batean Euskal Herri politiko baten ametsa. Amets horrek, 20. mendeko 30. hamarkadan izan zuen lehenbiziko loraldia. Gero gerla zibilaren eta frankismoaren ilunaldi luzea etorri zen. Diktadorea hilda, ametsa gauzatzeko tenorea genuela iruditu zitzaigun 30. hamarkadaren bukaeran. Jakina, gaztea ginen, eta ez jakinak. Aingeru Epaltza kazetaria da eta itzultzailea eta idazlea, elaberri eta fikzioen sortzaile, baina baita gertaeren analizatzaile kritikoa. Euskal Herria Nafar euskaltzalen ikuspegitik izeneko mai inguruan esan zituenak aditzen ari gara. Aingeru Epaltza. Nafarroan azken 30 urtean zer gertatu den ulertzeko zurigarri edo aringarri batetik abiatu behar dugu. Etzen kontu erreza. Gipuzkoan edo Bizkaian ez bezala, abertzaleek indar apala erakutsi zuten Errepublika garaian. Adibide bat, 36ko hauteskundeetan, aprileko hauteskundeetan, 2 herritan baizik, ez ziren abertzaleak nagusi gelditu. Betelun eta Goizuetan. Eta botoetan neurtuta 110 hortan baizik ez ziren gelditu. Perspektiba galtzea zer den. 1976an eta 1977an horren oroimena galdua genuen. Behar bada guztitzan genuen, zera frankismoa aritua zela gure alde. Baina frankismoa etzen gure alde lanean aritua, hori badakigu. Itxaropen handia genituen, amets, zinez, potoloak.
Hegoaldeko lau euskal herrialdeen batasuna, hori egina zegoen. Baita gehiago ere. Gura bila da ezbaitzen geldituko harik eta iparraldeko aurrideekin bat egin eta independentzia lortu arte. Nahi genuen, merezi genuen. Nik uste partidaren erdia lehenbiziko hauteskundekin batera galdu genuela. Anarteraino inork ez zekien zenbat ginen. Zalaparta ateratzen genuen karrikan, eztabaida pizten genuen hedabideetan, inguratuak genituen Nafarroa probintzia bakar eta espainolaren aldekoak. Alderdi sozialistari berari, orduan Euskadikoa baitzen, horituko zaretenez, alderdi sozialista berari mespretxuz begiratzen genion, espainolista zen. Noizbait baztertu beharreko bigarren mailako bidaidea. 1977ko ekainaren 15ko emaitzek eman ziguten errealitatearen berri. Gutxiengo zatikatu bat baizik ezkinen. Abertzaletasun instituzionalistak batzuen 4 probintziendako proiektu bateratua. Alabaina proiektu horrek baldintza bat behar zuen. Botoak behar zituen. Hauteskundeek inoiz ez zuten ametsetako boto erauntsia ekarri. 1979koetan, gainera, ezker abertzaleak aurrea hartu zian. Amore eman zuen nazionalismo historikoak. Nafarroak bere bidea aurratuko zuen, eta oro bat berea mendebaldeko 3 herrialdeek. Amore eman ez balu, ederki aspertuko ziren, gure esperoan, gure anai arreba, gipuzkoar, bizkaitar eta arabarrak. Kontsolagarritako 4. xedapen gehigarria utzi zigun konstituzioan, zirritu bat, zirritu tiki bat, Nafarroa Euskadiko erkidego autonomoan sartzea posible egin lezakeena. 80ko hamarkadaren hasieran, abertzaletasun instituzionalistak oraindik uste zuen, hala ere, banantzea behinbehinekoa zela. Eta Nafarroako parlamentua noizbait bilduko zela gehiengo bat egitearen aldekoa. Batetik, Nafarroako PSOE, Euskadi zalea zen oraindik. Bertzetik, erakunde berriak eratzen ari ziren nazionalismoa hegemoniko zen tokietan. Eta erakunde horien distirari fidatzen zitzaion hemengo jendea iman baten gisara erakarriko zuelakoan. Erakargarritasun hori erakargarriago egin nahian, Nafarra jarri ziren erakunde horien burutzan. Estrategia horri erakarmen gunea erran zitzaion. Berbada ez zegoen geizki pentsatua. Baina hemengo liderrak Gasteiza eramanda, etzen sendoture gelditu hemengo abertzaletasun instituzionalista. Sendotasun gehien behar zuen tenorean. Bertzetik, 80ko hamarkadan dena etzen hain distira handikoa Euskadin. Atentatuak, desindustrializazioa, krisi sozial eta politikoa, eta Diario de Navarraren lehenbiziko orrialdeak horren kontura 4 zutabeko titularrak egiten egunero. Ez ziren sobera hunkitu Nafarren bihotzak, eta oztasun horrek kontrako erreakzioa eragin erkidego autonomoan. Nik fenomeno horri galai gaitzetxiaren sindromea erran izan diot. Ez duzu gurekin nahi izan? Zoazte pikutara. Baina hori Nafara bertzalei erraten zieten. 1985an Eusko Alderdi Jeltzaleak, alderdikide Nafarrak bidali zituen bere aginduak ez betetzegatik. Gogoan izanen duzue agindu hori zein zen. Nori eta UPN-eri edo UPN-eko hautagaiari botoa ematea Nafarroako
lehendakaria izan zedin. Musutruk eman ere. Gure historia hurbilean bada errepikatzen den zerbait, transiziotik ona. Indar politiko abertzaleak, zirt edo zart egiteko atakan izan direnetan, Nafarroan dituzten interesetarako okerrena izan da hartu duten beti erabakia. Eta txanponaren bertzaldea, hori Eusko Alderdi Jeltzalearen krisialdiari begira. Ez otetzen alako navarrismo suerte bat izan, Nafar jeltzaleen orduko matxinadan. Uko egin zioten, Bilbokoen aginduak betetzeari. Ez zuten nahi, Bilbokoek muturra sartzerik Nafarroko kontuetan. Upenekoek bezala. Laurogeiko markadako gertakari haiek utzitako orbanak ez dira oraino desagertu. Gaur egun, Nafarroko gaiari heltzean, nora eza sumatzen zaie orokorrean nazionalismo historikoaren korronte desberdinei. Batzuek, eta enaiz erakunde, enaiz alderdi ezari, pertsona ezari naiz. Batzuek, nik uste dut garbi dutela, ikaragarri arrotz zaie herrialde hau. Eta beren proiektuetatik ezabatu dute. Bertze batzuei gobernuz kanpoko erakundeen espiritua nabari zaie. Miserian daudenei laguntza emateko borondatea. Eta ez dago gaizki. Hirugarren batzuek azkenik esparru erabat berezi eta konpartimentatuak ikusten dituzte han eta hemen. Bi erkidego, bi egoera, bi abiadura, bi politika desberdin, zenbaitetan kontrajarriak. Antisozialista porrokatuan, adibidez, eta sozialisten aliatua edo aliatu nahia hemen. Erakarmen gunearen filosofia muturrera eraman da, bada aldarrikatu duenik posible litezkela, edo posible litzatekela, Mendebaldeko 3 probintzien independentzia. Nafarrok, noizbait, argia ikustean, geroago bilduko geintzezkieke. Ez dut uste halako proiektu batek aurrera egiteko aukera hondirik duen, eta ez bakarrik estatua kontra dagoelako. Araban, ez dut horren aldeko girorik sumatzen. Ikuskizun dago oro bat, Bizkaian zer gertatuko litzateken, eta eskerrak. Gaur egun Nafarroako mundu instituzionalak, Nafarroako euskaldunok, arrotz bagaitu, atzerritarren pare, utz gintzake erkidego autonomo independente batek. Edo inork uste du independentziak erakargarriago eginen lituzkeela hango lurraldeak Nafar gehienen begitara. Aingeru epaltza aditu dugu, baina aditzen jarraitu behar dugu ere, izan ere eta hemen entzundakoa bere hitzaldiaren erdia izan da. Eta hortik aurrerakoak hurrengo alean adituko ditugu hemen kultur arloan. Euskal Herrian Nafar euskaltzalen ikuspegitik inguru mamitsua izan zen, da hemen igera eta atalatalka ale-aleka aditzen. Euskal Herria irratian, kultur arloan, eusko ikaskuntzarekin batera kulturgintzan sakonduz, kultur lanak zabalduz.